Grandia Nelisa joateko mantilla, un mantilla que joate gina Nelisa, mesetara. Mantilla que eman behar izate genuen, burun, eta manga motzak ine zuen. Eskotik ez, mangak egonean jo, mangi gabe ez. Eta manga motzekin behar zozkun lahatzen, manga luziekin etorri behar zaten zen, eskolara. Udan be, manga luziekin. Manga motzekin etortzen bazinen, zigortu, berak eitxe zinua. Eta gonak ebak izu, belauniko jarri eta lurra ikutu behi zuen. Motzego ez da. Ai, hombre, motxasego baldin bazien kritikatu izatezan, ue. Hortiken zean ez txiteken ibili. Baina zan dena zan hula. Olan, belauniko ipintze ginu zen, da erropa gona joten espozkuen behia, soltau da zigortu itxe ginu zen ezerien. Artu zitun gora ezek, eta takatakatakatakata, eskauzien da hola dilue, eta hola erori izan, eta pulkon aldu zen luzekin, alaxeako nintzen etxea. Eta geho, gure ama kubaz kaltzen gurenden denboran, egin da hola dilue, luzekin, alaxe. Gaur hori pasako balitzeke telebizioen atako lekean. Gona egin izatezan. Ordan esan, hau mori egoa gero torri da. Geoztik ateria da, ni eskonduta geho ateako zanganea, nik uste, kalzaken ebiltzeko egoze hoi. Zizinte bebe, nola, nahi zabate jantzi zitu lehenbiziko aldiz, da nola kritikatzen egitu zeskion denak. Ba, niz, urdun ez zakazta. Ez kein jorketzen ematen emakumeak, galtzike. Geba, prakak, pentsau ez. Prakarik ez, pentsau ez. Ego ez prakai pentsau ez, ene prakai barri hartzi zen gozan orduan. Bai, pekatu esan orduan, emakuma prakakin, bueno, josuz. Gua bizala, pekatu ga, galtza jaztia. Praka, hori joan de urte asko ez da jarri dala, eh? Lehenengoak xutire prakakin bajazuan, aginak usaten beha bazarrikue, prakakin lehenengo kalea bajazuan, multipagazuan. Lotsa ganduen dula. Ola hasi ginelako, gizonak bezala jazten hasi ginelako. Jesus, lehenengo emakume gazin egaltzekin, garoa baizu zeinan, garoa biltzea juteko eta baizu. Hartzen gendun, esku baten itaie honekin, azpitik hartzen gendun garoa, eskukin ola kontuzta, ola bera genek arkila, ba iztarran ondoan joaten zan ez, eta zanko denak eta iztarra denak eta eukitzen ginen, ba, dena urratuta. Eta hor du noi eziteko, bombatxoak. Gu neska gaztiek, umiak guandiken bineo, hasi ginen anaiaken galtzakein gezile biltzea eta juten. Hine, bineo, nolaz, galtzakein, oi, ze lotzagarrik eia, hori lotzagarrik eia. Galtzakein, ura azerre, eta nik esan nioen bera, gu arbulan gainean ibiligea. Azpitikan jendia pasatzen da fabrikea lanea. Eta gu han, biankak hola jarrita, bat adar bat inta besti-bestian, eta betikan gizonak gotxi behira, zer da hobia, guk altzakin jotia, ogonakin. Eta aitaren itxintzuen, aitaren itxintzuen. Arrazoi duzute. Ja handik urrungo urten beste batzuke hasi ziela. Eta gio hasi ziela beste, jagio mendia garo lanea joaten ginen ebentzat hasi ziren denak. Lanerako, beti lanerako. Gainikuen ez, gainikuen ez da pentsature, jolin. Zinantzik, orduan galtzak, gukan bertan baserrian, txetikan zelaira joateko eta zelaira gomen dira, bineo handikan ez ginen kamillo inoa atetzen gu. Bertan, baserrian bertan. Gainikuen, bertzu jarriko zigotean. Garaia egiten? Ola ikusita? Lehen da bizi ikusi ginenak, bainik oain bakit, motil batzu behintza bai. Ja, gu baino zahartxo zin da. Burleska? Ze esango zuen? Jo, oik ipurdi gazaldugu zaizkizu eta galtzakin da. Ola burle, ola burlo egin duen. Galtza jazten hasten nintzen nien, jazten nituen aldameneko txian, atiak ekuzea ikustietik. Bai, hasi ziren nian jendia galtzakin da, atiak ekuzea ikustietik, zertik anbronka izango nuen,
eta han jazten nintzen. Nik ez den edo moan galtzi jantzi, bain dala hori bat urte arte. Hasi nintzen galtza jantzen, ba, Parisa biajea hon ginen nien. Pragak noiz, gero, ontsi arte jantzi aldeua pragaigu. Gaina, gazti bai, baina guzarra eta lotzaite ginen, oin ehantzin ez ditu egiten, eh? Hain di pratiku. Oan urtia damazkini, gonik ez detela jazten. Oan ere esaten die, laro eta iru urte eta bakeru egin izoz, baina, oi, zaitxio ez. Claro, ba. Nio itxunei galtzakin, ja galtzak.